Bueno, hemen dugu ariketa bat lantzeko zelan kalkulatzen diren zelan kalkulatzen da zuzen perpendikular bat beste batekiko. Vale? Bost ariketa hauetan, edo bost kaso hauetan, emoten digute P puntu bat, eta R zuzen bat, horrekiko perpendikularra dan zuzena kalkulatzeko beti P puntutik pasatuz. Beraz, argi daukagu, zuzen baten ekuazioa idazteko, ekuazio puntu malda erabiliko dugula, eta kasu honetan, puntua emoten digutenez, hau x0 eta y0 ezagunak izango direnez, bakarrik egin behar duguna kalkulatu zenbadan malda, emoten den zuzenarekiko perpendikularratan zuzenaren malda. Haren kasuan, R-ren malda minus bi da. Beraz, berarekin perpendikularra dan R' zuzenaren malda izango da minus bat zati M. Hau da, bat bire. Orduan, bi bost puntutik pasatuz eta malda bat biren daukon zuzenaren ekuazioa izango da I berdin I0 bost gehi bat biren bider x ken bi. Bigarren kasuan zuzenaren malda minus bata. Beraz, berarekin perpendikularra dan zuzenaren malda izango da minus bat zati malda hori. Minus bat, hau da, bat. Puntua denez, minus iru 0, I berdin 0 gehi bat bider x gehi iru. Hau da, I berdin x gehi iru. Vale? Zeren kasuan? Zeren kasuan, malda ez dator hain argi, ze I ez daukagulako bakanduta. Vale? Zeren kasuan, lehenengo pausua izango zen I bakantzea. Vale? Daukagu, zeren kasuan daukagu. R dala bost x, ken sortzi, ken amasei berdin 0. Beraz, sortzi bestaldera pasatzen badu, da bost x, ken amasei berdin sortzi, helburua da bakarrik I positibo geratzea, askatzen badugu izango da I berdin bost x zati sortzi, ken amasei zati sortzi, dana zati sortzi. Vale? Beraz, malda geratzen da bost sortziren. Berarekin perpendikularra dan zuzenaren malda, da MR, MR' izango da buelta emon eta ikur aldatu, minus sortzi bosten. Eta puntua zazpi minus batenez, ekuazioa geratuko da I berdin minus bat, ken sortzi bosten, x ken zazpi. Eta ontsa datoz, azkenengo bi kasuak. Bi kasu hauek pizkat berezia dira. Hengo dien esango da borra egindako guztia, hemen hobet ikusteko. Barkatu, egin doia. Zer gertzen da, deren kasuan. Zuzena da, 2x ken amaika berdin 0. Zuzen honek ez dauko irik bere ekuazioa. Hau da, zuzen honen ekuazioa da 2x berdin amaika, hau da, x berdin amaika bide. Zuzen baten ekuazioa bada I berdin, x berdin zenbaki bat, horrek izan dau, zuzen hori vertikala dala. Amaika bosten da, 5,1, 2, 3, 4, 5, 6, ametik, hau ze zuzena da, x berdin amaika bosten.
Claro, berarekin perpendikularra dana da zuzen horizontal bat. Vale? Zuzen horizontal bat, gainera, 0 puntutik pasatzen dan zuzena. Hau da, kasuetan izango da, hau. Vale? Zuzen perpendikularra, zuzen vertikal baten perpendikularra da zuzen horizontala. Zuzen horizontal baten ekuazioa da, I berdin, zuzen horren altuera zein dan, edo puntu guztien I zein dan, kasu honetan, emoten diguten puntua, 0 denez, I berdin 0 izango da. Eta eren kasuan daukagu, 5I gehi 10 berdin 0, puntua da -2 11, eta orduan, zer gertatzen da? Hemen I bakantzen badugu, da 5I berdin -10, I berdin -2. Xik ez dagoenez, hemengo malda 0 da, hau da, zuzen horizontala da. Beraz, berarekin perpendikularra dana, vertikala da. Eta zuzen vertikalek, ekuazio berezi dauke, beti, x berdin, zenbaki bat. -2 11 puntutik igarotzeko, xaren balioa -2 izan behar da. Beraz, zuzen vertikala izango da, zuzen perpendikularra izango da, x berdin -2. Imaginatzen dut, azkenengo bi kasu hauetan, pizkat arraro izango da, edo, gogoratu, zuzen horizontalak danak dira I berdin zenbaki bat, eta zuzen vertikal guztiak dira x berdin zenbaki bat.